Bakigu, zura koletiatxo batero, Bai, zate supergaitu bat. Rame, TikToken, edukisa sortzen, ibitzen zari ez oipe? Bai, bueno. Hombre, rekreuak askorako maten dabe. Ke pereza, magia izatia. Ajuak di ez da galdetzen inoz. Bai. Zein liauzen zeinekin. Que berro asko itxen notenez, pues... Haupa txabeste, zauketan duzue? Benetan! Zue, que fuerte. Galde gazten hostien, ikuskozu. Ai, Eskaino diruagatik. Baina esaneke parekoa guapo nau? Agurtzuek. Kaixo danoi, gaurkoan Oñati Zuazola BHI Institutuko ikasliak ditugu gurekin galde gazten, zeintzu zarie? Ingeltz, Amaiur. Ane. Bueno, eta bestaldian kontrolgelan be, saioa jarraitzen zauzienok, kaixo danoi, eta gurekin platuan berriz Andrea González, Euskal Sortzaile Bergararra. Kaixo, Andrea. kaixo. Zer moduz? Ondo, zuek? Ondo, zuepe bai ondo? Bai. Bai, klasietan eta, ondo zabitze? Bai. Instagramen, TikToken, edukisa sortzen, ibitzen zari ez oipe? Bai. Bueno. Hombre, rekreuak askorako maten dabe. Hori da. Andrea, zuk hortik badakitu zeuze, baina hori bakarrik ez duzu itxen, eta zer itxen duzun eta alakoak ikusteko, bideotxo hau ikusiko. Hola zuek! Zer moduz, Euskal Eduki Sortzaile Bergararra izango dugu gaur gonbidatu, Andrea González. Eduki sortzailea dela esan dut, baina hori baino askoz gehiago da, saltsa guztietako perexila da eta... Ia ba, nondik hasi. Alaia da, umoretsua, edo zertan laguntzeko prest egoten da beti, kasetaritza ikasketak burutu ditu eta errekintzan diardu jo eta zu. Hitz egitea betidanik izan du gustuko, txikitan mila dantzan jarri eta ez dio eragiteari utzi, Eta horixe izan zen sareetarako edukiak sortzen hasteko arrazoietako bat, eta horrekin batera, Etxebestetarrak izeneko taldeko kideekin batera pandemia garaian egiten zituen bideo ekoizpenak ere bai. Ordutik, YouTubeen, TikToken edota Instagramen ikusten dugu Gonzálezen egunerokoa, bizitako askotariko esperientzien kontakizuna egiten du horietan. Ikusentzunezkoak izpide izan da, nola ahaztu Goiena Telebistako jaiak saioko Mari jaia ere izandakoa dela. Debago jendarrekin batera parrandan ibili izan da eta firinfaran. Mari jaia esan dut eta ondo gainera, Bilboko aste nagusian sukaldari lanetan ere aritzen da eta Bergararra. Eta ahaztu baino lehen, Zartadia bideo podcasteko izarretako bat eta Andoni Etxezarreta lagunarekin batera noski. Zebi! Eta hori gutxi baliz, buztin polimerikoa erabiltzen du herritarren belarriak apaintzeko. Izan ere bitxien marka propioa ere badu, bai. Hau eta askoz gehiago da gure maitxi, platoko lagunok zuen milak dantzan jartzeko ordua heldu da. Andrea González, ongi etorri Galdegaztera. Oso ona, nahiko laburpen reala da. Reala da, ez? Zeu ze faltan sumatu duzu? Nire kuadrilla igual. Zure kuadrekoak? Bai. Tuak, ez da gure itzen agerketia eta... Bai, baina nik beti galdetzen dut, jendeak inagonian, ia nahi deben agertu duz, porque, karo, gero hori geratzen da hor, la huella digital izaten dana, eta... Ekibiltze zaria, edukisa sortzen eta... Bueno. Hombre, zehose bai, ez dut sinistan, ez dauko zuenik, ez Insta, ez TikTok, ez SB. Ez bai, euki bai. Mira, privau bai. Hori da. Bueno, baina... Zera bitzu zuen? TikTok, Insta. Bai. Eta zera biltzeu zuen gehiago, TikTok edo Insta? Nik TikTok. Ez que zaila da, Ja. Antzak badia. Ez diantzerakoak ni el palo. Hori da, algoritmo ez dozula ulertu para nada. Bueno, ontsen hasiko bare galderak itzen, eta ontsen jakingo Instagrama, TikToka, ez? Olakoak ez da? Hori, bai. Galderatxoak prestatu dituzu, o zer? Bai. Ota ba. A ber, entzaten dabe modula bidixuan, eduki sortzaia zera, eta gure galderia zeba aukeratu zeben iki euskeraz, jakinga erderaz, alko zebela visualizazio gehiago eduki. Egisa askotan egin doztela galdera hori, eta nik ustot, ez que zuan beste aukera, euskeraz bizi baniz, egingo gaten superarrotza, espainolez eitxia, eta gero ustot baitxa dela, pixkat autopolitiko bat, ez? Euskal Herritarra izan da, hemen ez bozu euskera sortzen, seguramente, jute masa, Andaluziara berdin jate edo Holandara, ez dozu ingo, euskeraz, porque, pues ya, beste barrera linguistiko batzu euskazu. Eta azteko hortik, eta gero, pixkate, berro asko itxen dutenez, pues, euskeraz izan biazan, porque bestela, txapa bat, 40 minutukua espainolez, ez nintzen izango. Badu sekretu bat, eduki sortzaile egon nahi izeteko, ero bideoek eukibida bezeoze, bakigu, badako zura koletiatxo bat, ero, Bai, ez, baina, hola zuek hori... Zeina koletiatxoa? Hola zuek... Gainera, gaur nator pixkata fonika, hori izan beharra dago.
Ez dago trukoik, kontua da, ba hori. Oin algoritmoak, bueno, nik batez be youtuberako sortzen dut, eta YouTubeen ez da bain beste penalizatzen, baina TikToken eta Instagramen dago, como 15 segundo, lehenengo 15 segundo horretan, izan bida, engantzatzen da bezose. Eta orduan, basaia da, porque beti izatemo berdina, así que... Fuerte hasi bida saioa, ezta? Bai. Bueno, hague fuerte hasiko, eta zure lagun, kide eta beste euskal sortzaile batek bidalitako bideoa ikusiko. Andrea, entzuten zabiz esaten da bizena. Objektu bat, ze izan leike? Sorpresa! Bueno, seguro nago galdegazten superrondo pasatzen zarela. Eta zesango nik Andreana. Aspaldi ezagutzen ga, gauza pila bat bizi izan ditugu alkarrekin proiektu pila bat, gauza pila bat, eta zela ez, barre pila bat bota ditugu. Ez dut, sekula astuko kortole jaketia grabatzera joan ginean baserrira elurretan, edo kamerinoan pasau ditugun ordu guztiak alkarrekin. Tuku gustatzen jagula. Kebenetan zu badakizu hor, gertaudian gauza guztiak hemen ezin ditugula esan, baina zu, ni eta beste batzun artean geratzen da. Eskerrak eman nahi dut beti nera alboan egotiagaitxik eta jarraitzuko gula proiektu pila bat itxen alkarrekin. Baina oin bai, erronka bat jarri nahi dotzut. Nahi dotzuk bi gauzanen artean aukeratzia. Urte oso baten ziar ezin za herriko jaixetan egon ez Pentekostiak, San Martinak, San Martzialak, osa herritxikanpo onbiako zinan eta ezin izango zinuan jaixetaz disfrutau. Edo, bigarren aukeria da, urrengo bideo baten edo podcasteko urrengo atal baten zuk eta nik azeituna eta pepinillo kata bat itxia. Ze aukeratzen dozu? Patxo bat, urrengora arte... Testikuru abiau. Osea, zate supergaiztuak. Bueno, ando da, nerekin itxan da una podcasta, eta beti gare hiru eta bat da ando. Eta hori, kamerinoa pasatu dugu 1000 ordu, porque askotan, eta xautarrak, barkatu, baina askotan eskakeatzeko lanena bai kamerinora jutenga. Eta gero, azeitunak eta pepinilloak, ematu beste kristoneko iguina, baina, tipo, ez zindot, ez usaina, ez que... Zatzu guztetan? Jode, jakiko gana bekarriko naman batzu. Ez da ez guztau, da, tipo, ni de palo. Osa, Marianitua ezin jozu hartu. Bai, azeituna gabe. Azeituna gabe. Hori bai. Baina, txabale, naixo egon jaixetan. Ikusi hau, Andonik injako bideoa, oso ondo editauta berape bai. Hombre, ezke ando da. Saltzan ibitze zarie bixok, eta bada hor, zuipe jakitxun itzeko zarie euskal sortzaileen kedadatxoa behin zabiela. Zer da, euskal sortzaileen kedada hori, eta ze pasauza. Zein zabielan. Bideoak egundanien? Bueno, hasiko nahiz ezieratik. Hau idan irten zan, behin baino gehiotan egon da olako zozeitxeko saiakeria. Baina, ane horrezti da una loka eta zenzuzkun bengaztuek. Animatzen zate eta, mutriku arrabera, ez da? Bai, hori da. Baina hemen begon da, etxian ezautzen. Bai, esauketan dugu etxian, bai. Eta hori, pixkat elkartu ginen. Hogeita bar pertsona edo nik pentsatzen egala, nik egixo esango, ni heldu nintzen nara, eta zanean, ke pereza magia izatia. Total, claro, gero, hasi nintzen pentsatzen, eta hau esangotzen dut, orduan zan alo, bai ez da inpereza. Eta zein ginen, lautrago hartu, bazkaldu, eta gero gorria bota. Eta, Antiguan. Donostin. Antiguan, barkatu. Antiguan bota ginen gorria. Antiguo. Ez que bestela gure lagunak azarretitzen dira, bai. Eta hori, elkartu ginen pertsona desberdinak, gauza desberdinen inguruan bideoak itzen ditugunak, eta zebe, ondo pasau ginen. Zango zeuke euskal sortzaile kopurua goruntz doiela, apurtxo bat hori indartzeko izen zala? Kedatxo hori edo batze hori? Bai, guztiz. Izan zen gure artean aliantzak sortzeko, eta espazio seguro bat sortzeko, nun aldozun esan zuek nola itxen da kontratu bat, edo nola itxen da faktura bat, ze deklaro biot zerrez, eta inkluso, endaga zure kameria probatzen, edo mikro honek ez dakize, jo que se. Cosas frikis. Baina, ondo pregu ginen. Zuek itxen dozue, jolakoak? Zando, erabilitzen dozue lapurtxo bat, sortu dozue, edukiren bat? Ez. Zeu indako badabe, Takeo borrau. Ez. Eta euskal sortzaileen ekeda hortaz basakitzen zeuz, ez da? Bai. Hombre, jarraitzen dituzten danak, Mundu Esaten dago ez, baina... Hombre, a ver, evidentemente, ni bai, baina, mundu guztiak zuek, eskizak izue, ze pasau izan, ze modu zatu, gure herri xan, handatan irten ginen ostiralian, eta urdurizarete biharko, ze jantzi biozue. Eta horrengo gonean, majuak dia, leku danetan bezala batzuk jauztak gatzu mundu, eta beste batzuk esain ondo. Majuak dia ez da galdetzen ino, ezak. Bai. Zein liauzan zeinekin. Esan egon, nik daki dala, bentsat, esan egon kotilloik, eta gu geratu ginen,
Ando eta bisok neko berandura arte, ez dakit, tirurak edo. Ez que gero bultan behar ginen, eta... Ja, dara ezin jazta. Ez. Hasieran komentado zuen lagunak bestabera bieldu, ez zebe, hasieran, ez? Bai, bialdu dabe. Ez, ez que vale. bide oso, ez? Ez que, bueno... Ez oso sare sozial saliak eta kamaren aurrien agertzekoak eta Bai, batzuk bai, batzuk oso protagonista. Juergan da zenien dolan igual. Ez, askotan igual nago grabatzen, eta anlezan gertu ez dakizet, beti ezin da. Bueno, galde gazteko zure saioa mintzat agertuko dira. Hola, Andrea. Bueno, venga, Oier, Garasi eta Ane, zure lagunak, ez dakit ezagutzen gaitxuzun. Bueno, eta goienatik esan dozkue zuretako galdera bat itxeko, eta gure galderia da, aber nundi datorren gure etxe bestetarren taldia, eta gurekin daukozun oroitzapenik onena edo, bai, hori. Eta oin, gure Amsterdameko korresponsala dator, beste zeus esatera. Agur! Amsterdameko korresponsala hemendik, gaurkoan den bozetik, baina, berdin da. Ni ja segintxo noiala bueltan, eta hemendik aurrera, badakigu zertan elkartuko gan, gure xaxaueko kontuetan, gure parrandetan, osea, hemendik patxo bat, eta laizter arte, eta ja betiko. Osea, hau ez nahan espero. Osea, bai, puntualizatzen dut. Honek dia nire lagunak, osea, kuadrillakuak bebai, baina tipo etxe bestetarrak dia. Etxe bestetarrak? Nundi datorrari? Ba, a ber, pandemia bat bizi izan dugu, ez? Una puta mierda izan zala, sentitzen dut. Etxian genen, eta karo, ezin ginen gerten, aroa eta hoi erdia nahi arrebak. Eta, karo, genen lau etxe desbernietan, eta esan geten ginen, eskikerraia da, ja, bideoiamadak egunero. Porque gainera genen bideoiamadak, justo ziren, jaixak, San Martinak edo, ez dakit ze jai ziren, baina bergarako jai batzuk. Orduan genen, xaxaun dare, danok egon izan gaxo xaun, eta oin gare, oierraroa eta ni bakarrik. Eta, baina momentu horretan, bostok. Orduan esan, egon guztia, bideoiamea, baina xaxauko gauzetara. Eta, esan gion, egon izan super guapo, ingo bagenu benetan etxe bestetarrak bezala. Eta orduan, porque bergaran grabauzan. Bergarakoak ziren. Eta orduan jartzen ginen egunero gai bat, eta bakoitzak simulagoia zen zibala leku horretan. Eta behin, kriston kurradak itzen ginen zen. Eta, de hecho, YouTubeen ikuko ditxuten okulto bideo horrek. Orduan, gero erakutzuko zuet. Apatxa beste, zauketan duzue? Benetan! Zue, que fuerte. Bueno, hori da, es que hau da super fuertea. Hori da, pelikula bat bergaran grabauzana, tipo batzuk jombizien oporre, eta baina zeuken dirua. Orduan, inzien etxian entzerrau, tipo erosi jana eta hola, etxian entzerrau, tipo baporretan egongo bazien bezala, eta jartzen ziren moreno eta hola, eta karo, ezin ziren irten kalera. Eta orduan, basan tipo pandemia bat, baina erak nizuelako. Itxurakeria. Hori da, tipo, dana ondo geratzeko, en plan, junga oporretan ez dakin nora, eta zare etxian. Oso ondo, laburbilduta, oso ondo. Xaxau esan duzu. Bai. Zeitzen da xaxauk? Jaixez arduratziaz gain, zer geixautan, zer saltzatan ibitze zara hor? Ni andonik imatera komunikazioan ibiltzen naiz, egitaraula, xaxau da, jaikon partxe bat lantaldeka itxen dugula lan, eta gero itxen dugu bi astetik behin bilerak, eta hori, andonitan komunikazioan, tipo etxapia ematen, eta hori itxen dugu jaixak antolatu, gorria bota, ze da hori? Ikusten duzuen moduen, argixa jartzen da nien, izarrokota, eta jola zoan, Hola, zuek! Hola, zuek! Bueno. Kilixo dira zunek, Bai, está, zabira hoen. Ez que igual kriston txapien hau sartzen, Honek, ez di eduki sortzaia, hori eduki ikuslia, honek ikusitzen da. Konsumiru itzen daie. Bueno, ontxe, jolastin bio, osaketan okartu bio parte, bale? Venga, dale. Soltetak azuek apur bat. Barakitzu pinponian jolasten? Bueno, ez dugu jolastu behar pinponian, baina hartu mezen espalak bakoitzak. Bueno, ni fango naz, galderak itzen, bale? Orduan, galdera horrek lehenengo izango die, zuen erronka morukuak, baina, izango die, ingo zinuten hau, baietz izaten bada, berdia erakutzi, ezetz izaten bada, erakutzi gorixa, eta gero justifikau zuen erantzuna. Eta izaten ba, ez pasatze oso seguru zer, Ez, bustimbiada. Eta hainbai justifikatu zuen erantzunak, bale? Orduan, itxiko zuen eskumako pertsonai aste bete zuen sare sozial danak erabiltzen. Aldabia igo gure dabiena, konpartiru. Bai, baina edukitza sortu biozu. Hori da. Hori da, eta visualizazio asko. Eta kontratuak sinatu, milioneixuak. Hori adibidez, hori Ez que gero deklara onbia dira, orduan. Ez datorra inondo, ez? Ez. Bai, zuek egunerokotasunean partekatzen duzu edukixa, edo izaten da gehiago, tipo, fana soporretan, tatera dut argazki bat eta igo indot. hori da. Bai, hori estan, hola.
Eta... Politxa bakarrik gota itxuste. Bai, ez? Nire moruan. TikToken adibidez, graio zu bidixoak, zu ondo zauzenean. Eta, ikusten duzu bidixo desente mamoan, hori igo. Baina izan da, azte ururo igual. Bai, ez dela beti txeno pribaua, Pribaua beti. Osa, lagunekin bakarrik partekatzeko eta... Bai. Hola ez gara helduko zure milioietara. Nik beste euskat, ez euskat. Bueno, baina zuki gotzen dozu. Galde gazten hostien, ikustuzu. Ingo zineten urte betez vegetarianoak, edo veganuak? A ber, ordaintzaria zenbatekoa. Ez. Baina dauka, ikusten mozu ezartadiako 3. atala. Hemen promozioa. Ondo. Hor itxen ez, baina eske egon zan alezartean gaten ginen hausna arketa bat, hori, ze gaitxik itxen zan vegeta, zure ideologia politikoa gaitxik, edo argaltzeko eta hobeto ikusteko. Porque es un tema. Eta, bueno, nik esate dut ez. Ez zineten izango... Ez. Ejatzo guztetan berdurak, edo... Okel, hori. Txuleta hon bat ba. Hori da aguantauko. Ez inoen aguantauko. Ni bustin gona, hasta zango panimako nitzela. Txarto pasako baina... Ondo geratzen, publikatzen. A ber, ni baserrikoan az, baserri txarra ez, baserrikoan az, orduen. Bertako produktuak, letxugana, tomatia bestia, hori bai, baina... Urte erdi aguantako nahi. Urte erdi. Neri txuleti eta baino, gaztaia ordea espikoa. Edo ensalada bat atun barik, ez? Ez dakitzu balako gauzak. Baina gaztaia jalaik, A ber, barkatu, baina gazta hori, ni probau dut, bueno, bat, eta... Zer, veganuena, ja. Bai, ez da... Bueno, ontxe bada bizan datzen gero ez da gauza gehiago, Baina, horrengo batera da, fango zineten reality show batera, esan bai edo ez, eta baiezkoa bada, zinetara. Eskain... Diruagatik. Hori da. Zein izango zen zure muga? Diruagatik ez. Hombre, depende, Claro, hor kontratu oso potentia da. Milioi bategatik fango zineten reality show batera. Edo zeinetara? Isla de las Tentaciones. Edo, adibes, konkiz batera. Konkizerako programan botatzeko? Bueno, baina milioi hori duten desotxera. Gaixo eta gur. Ez. Egatzen guztak orduan konkizera fatia, adibidez. Dibes, porque... Oso kirolari zizen bitxara. Jumar, eskala... Kirolari zizen bitxara. Eta ja, debagoienan ja uste dut, que ja badari personaje batzuk darenako, eta jazta. Bai, bat ez be... Ja bukatugu kupua, ez? Debagoienako konkistologoena. Bat ez be eskoitzarrak, Hori begisa da, bimbi, aritzubia... Batzu, bai? Bueno, guk dauko errantxi. Egisa da. Errantxi galde gazten egon zan. Ez que errantxi... Honena. Biziko zineten mobil barik hilabete bat, ez? Bai. Hilabete bat, Mobil gabe eta kamariakin? Bai, kamaria daukotzu. Orduan, bai. Bai. Ezin dozu? Zertarako erabiltzen duzu egunerokotasunien mobila? TikTokak itzeko? Ez, baina geaketako lagunekin taola. Txeko telefonua? Ja ez tau. Zuen etxitan badago etxeko? Nirien jaz? Nerian bai. Nerian bai. Eta jendea ditzen dago. Timbria jo, bestela, ez? Beste modu batzuk aurkitu beharko genion. Edo plazan geratu bostetan eta bostetan agertu benetan. Edo irten kalera eta tomau lagunak. Hori da. Bai. Ja, plan aldatzen bostu. Tintauko zabien hilabete ulia, tipo kolore fantasia bat, en plan, la rosa urdina berdea. Nik eukidot. Ze kolore eukidozu? Eukidot la rosa urdina, morea, berdea, bai. Pordera oso ez da, galdera logiko bat. Hilabete batez, izpiluai begiratu barik. Egongo zitzien? Ez. Bueno. A ver. Izpilua eta kamera, Osan hau tezan. Ezin dozu ikusi zuen burua. Urtetetzari etxeti, janduzu letxuga, eta bendakotzu, letxuga zati bat, eta zuzei eskalera horrekin. Agina garbitxo biozu, izpilu barik, aujo. Hori da, aujo eta ulia, dutxau eta, bueno, a ver, zan horrek esan da baiet zuek, baina ez da reala. A ver, baina batzu doku berezkoa, guapoa gare. Geratu deke letxuga zati bat hemen edaketa majal, espero izarrek esan. Baina zingo zinun lan hain. Osea, karrik redak zinuan. Ez. Porque ezin zabe begiratu. Baina esan eke parekoa, guapo nau? Baina ezin zabe begiratu, osea, ezin dozu. Kamaria bueltia emon. Igual da. Beste batei galdetu? Fango zineten ontxe urte betez, adibidez, Australiara, hemen itxidana, eta urte bete fan, eta gero ya bueltan zatoz. Baina beste zakutzu zebez, zu bakarrik zoiaz, zu zure buruakin. Igual bai. Ni ez. Zinaz fan. Ezin da, eskaitatxo izan bia. Segatik ez. Hemen lagadan, osea... Gauza asko lotzen dutzue Bergarara eta lekura? Ez, baina antzerotik azteko, baina hemen dokatenaken geratzen ez.
Zuekin kanbio, igual ondion urtemariko oinatizi, normala moruan oinatiarretan, eta baietz erantzun da irurek. Bai. Hango zitzien? Bai, esperientzia Kangurua barri bada. kangurua jandako zue? Bai. Kangurua jandako zu? Kangurua. Ni bai? Ni bai? Eta enaz fan ora? Bai. Baina, Benetan abil. Ja ingeltzeia, ez dut konbentzitzen, ja. Tiburoia da, atuna, Ja, baina ja. zikua. Hemen hobeto jaten da. Eta azkenengo bigalderak. Irakurriko zabien daukotzen azken WhatsAppa. Bai. Azkeneko WhatsAppa. Azkenengo WhatsAppa, ontsa Bai. dauketzuena. bai. Bai, Badakitzu zein dan, ez? Horregatik esan duzu bai. Oso argi entzun duzun. Bai, ez da diseina. Kale, iru inbida, Hemen aurrian! Que nimo bila daukate, Ira dola kontuak. Gure gozue? Dan kontuak ez Buah, dira. eske Segun zein algoten. Osa, nik idatzetena, Claro, hor depende. ala, idatzen jozten. Baina lehengo... Elena. Jugo zuena. Bai. Jugo zuena. Gizim usteta jakuna guri. Ez daukat hemen, baina bestela irakurriko dut. Bai. Bale, eta hori oso azkar ingotzu galdera batzuk, eta esan bizu, egia edo gezurra dien, bale? Venga. Vale. Olagarroak 3 bihotz daukie. Bai. Bai. Egia da. Ze badakizu Gizakiak gure garunan euneko 10 bakarrik erabiltzen dugu. Bai, Gizakiak seguro. guk euneko Bai, 10. bai, bai. Gezurra. Bai. Vale. Xagusarrak die itxuak. Erabat itxuak. Bai. Erabat Erabat itxuak. itxuak ez die. Oso ondo. Hombre, irutik bat Japonian daz, ume, baino maskota gehiago. Ez. Ez. Maskota gehiago da, Ez, no? bai. Maskota Maskota gehiago da, umiak baino. Hori da geisha. Ondo? Bai, bai. Ezin Claro, zaban. Ur berua, urrotza baino lehenago izosten da. Bai. Bai, fijo bai. Bai? Zot hori ez dakit, nik hau bebaitatu dut ezariet. Fizika, kimika. Ezin leike begixak zabalik doministikuin. Ez, hori ezin da. Hori ezin da, zinprobauta daukat. Basuk esaten buru. Bai, bai, nire. Hau zuen noiz oititzia. Ez. Atxiz. Eta lurrian zuaitz gehiago dau, esnebidean izarrak baino. Ez. Esnebidean, Ez. Bai. Bai. Tomai. Bai. Eta bukatzeko, Eixau. marrazoek ezin dute inoiz igeri egiteari utzi. Hombre, nik uste dut hori egisa. Bestela hundiu ingozian, no? Undiro. Ez dut hau, no? Gezurra da. Ezurra da? Eta honekin, ni, Ondo, Izar, eskerrik asko. Agurtzuek. Bueno, horrela jarraitzuko. Izar sartu horretik zertaz gabitzen. Ja, ez du jatzen nuan kontatzen. Bueno, ba, horrela ingo. Bai. Sare sozialak, euskal edukixa... Baina, bestelako edukixa baitzen duzu? Bai, sí. Anualidadiak. Bai. Artizautza lanak. Adibidez. Beitu, promozioa egin. Andrea Claro. Gonzalezen Bai. belarritakoak. Honik berritxea dira, ez dira egin Belarritakoa bakarrik? Ez, eta koiarrak, eta eraztunak, eta jabero bat behin eman aurrekoan, ez dakit. Zuik, ibitxesaria? Bai. Egurra lantzen eta... Bai, ibitxesara? Ez, nik izanen ere... Gustau bai? Erabili bai, adibidez. Vale. Eta, Target publiko. ja, noiztik hasi zabitze artizautza lan horreik itxen, Ba. asoka ibiltxesara, Bueno, bai, internetetik, bai. Osea, klaro, azkenian, eske... Zaila da, osea, ezin da, dinda bat zabaltzia super zaila, eta mantentzia, pues, ondio gehiago. Eta zen nintzen, pues, indala urte terdi, bai, holako zeuzen. eta, zelan doia? Ondo, otxu, ez dakit, posik. Ez que egisa da, hazen izenetik nik itxen, gutxi horreztutzela. Orduan, win-win. Oso ondo. Eduki sortzaietara bueltauaz, ez tozu kontauko tio bat, bez? Hankeda hortakoa. Esan egon, benetan. Ez tozu kontau ez da bestekin bio zuen? Bai, badare gauzak. Bai. Bai, oin... Bueno, Ui, ze pasau da? zezan hori. Zebez, aurrera, guazen aurrera. Hau ikusten egongo zaten nian, pues, ja, bigarren bat inda egongo da, eta espero dut hirugarren bat be bai. Ba hori, zimaz, jendean urtiako espatzera, dan batera, eta... bueno, zugan be bai, lehen legala komentatzen, reality xena, pues, jutia etxe rural batera, eta han edukisa sortzia. Hala. Sí. Guai, Nere ustez ez. Osea, ni neuan esaten, osea, La Casa de los Gemelos nik ez daukat ikusita. Baina, ez da nahi hori bihurtzia. Kontrogelatik badauki galdera bat zeuretako bai, eurek esaten da, bueno, elarazi duztien ez,
Ea zeinekin gustako gatzun, atzaldea pasatia, egun bat pasatzia, Instagramer, TikToker, sortzailerekin. Euskalduna edo ez euskalduna? Libre itxiko, ez da? Bai. Bueno, tipo, Andoni esatiarren eta Ane esatiarren, ja nirekin paseukenean egun bat, eta gero Espainiar estatukua Celia Kaselekin. Ez dakit zautze zuen, baina super gomendagarri xa. Eta ezagutzia, zein guzteko jatzun ezagutzia? Zer, personia? Angela Entxe. Kibit kutrekua dauka podcast bat, bere lagun batekin, albantakin, eta da, una tia divertidísima. Así que berakin. Beste neska divertigarri bat jarria kontaktuan gurekin, eta bielduzku. Hau broma bada. Hola Trini, eta hola zuek, zemuz. Bueno, irrikitan hau zuen podcasta ikusteko, esan beharra duket, kriston fitxaje indezuela Andrea González entrevista egiten, porque, bueno, reina. Eta hoxe, eta, bueno, nik nahi nun kontatu anekdotan bat, nola ezagutu ginen, eta pasait, pentsatzen, ez dakitzen bategun, nola ezagutu ginen, orduan, nik Trinity galtatu behar dut, amore, nola ezagutu ginen. Ez que esan berra dukeu, karo, Trinitani piztiz gehala, orduan, pues, memoria de pez, esakau memoririk. Eta, bueno, pendiente ere bizait, no pasa nada. Zer eman duzuen. Bai, bueno, jakin nahiko nuke ze lukazoak damakizuen oantxe bertan, Trini, espero zerbait arroxoakin jutea, mazte bale, amore, eta hoi, pues, earki pasatzeko, eta, bueno, pues, a ver noiz juntatzen gehan Trinitani, pues, anekdota gehiago sortzeko. Bueno, mucho bat, honen atzea. Zate, personaje bat. Bueno, jakin galdera hau galdetu izoztala. Nola zeutu ginen? Hola, de repente, WhatsAppetik eta ni abertzat, motza. Egisa esan da, karo, eski, hau igual ez dut kontau inoiz. Hola, anekdota. Twitterra pila atera beltzen eman, baina pila bat da, tipo, oingo Insta, da, lehenko Twitterra, basikamente. Eta pantok, bueno, iratiko bai, eta... ez dakit nola koinzidu ginen, ez dakit zetan, eta ginen superlagunak eta itxendu beharra, pues, de todo, imaz. Eta, de hecho, euki ginen gaztean gure sekzio bat, pues dakit zela ditzezan, baina, bueno, hori, kotillo ban inguruan, eta holan. Eta hortik ezagutu ginen, eta ez daukate zibela arroza, zigonero zen dajun larrozez, eta jazta. Piztiz esan dau? Bai. Zuzarela piztiz, pero bai, neue bai. Sinisten duzue, holako botan, horoskopotan eta. Zuen, bai. Ez que teorixa asko duz, Ja, hori da, Berdine gaino. Gero Ze teorixa dauz? Adibidez, ez dakit, Sagitario, beti azarreketan dira, ez dakit, edo Piztiz esaten da bie piztizena, ni piztiz nazela. Guria gauza asko, Txarra. Ez. Ez, gala gauza impulsibuak eta hola, gauza horrek. Bueno, impulsibua bagare, jokutxo bat ingo, ez da? Kultura general eta holan, ze moduz? Hostia, gaizki, Ez, hain Bueno. Tokaleke kirola, kultura, historia, tanek. Eta espajako guztan baldatu ingo. Aiama, broma bat. Historia. Nik aldatu ingo nebene. Ni be bai. Zue bixok? Zue bixok kontra. Botoia daukotue. Emur? Ese botoi. Bixak, zubi. Claro, Bai. Horrik, botoia egotetzena lehenengo erantzuten dago. Baiaran zein zen herri nagusia Erdiaro. Oso no, Bergara eta Lizarra Gasteiztik zehar lotzen zituen Basko Navarro trenak noiztik nora jardun zuen? Ez dakit baina. Aldo zer repika. A ber, ni bakarrik dakit, ni jaio nintzenian hori ja Sevilla martxan. 1800 da. Laro eta batzen guru. Puntordi daukotzu. 1839tik, noiz arte? 83. 1983. 80. 67. Ko, abendaren 31 arte jardun A ber, zuen. gauza bat, supergaizkin abelgeratzen. Bueno, a ber, batutz. Hau ez da inoen bezenako. Bihutz. Batutz. Zein urtetan iritsi za Jose Maria Arizmendiarrita arrasatera? 1910. Gora. 1963. Laro eta batzi. Bera. 1975. Bera.
1953. Bera. 1953. Espera. 1953. Berrogeta bat. Gertu baina ondo. Holaxe, bat eta duz goiaz, Joder. Debagoeneko zeinarri ez da hasi biztaneko buruz? Eskoriatza. Vale, Elgeta. Leitz Debagoenakoa, Leitz Bai, ondo, bitautz. Tu, gauza bat. Azkena, azertetan da bene irabazle. Zeba dakizu gauza honek. Nola deitzen da oinatiko lege soziologiako nazioarteko institutua? Bira, ointe letre hau. S-A-N-E-T-U-S. S-A-N-T-I. Santi, aparte, espíritu. Eskuntzako eduki sortze geixa bibiko zeuindako, porque oso flojo zaitze, oso flojo zaitze. Es que historian, osea... Es que beste bat. Bukatu da. Debagoienako norbaitek itxeko edukixo euskeraz gure eskualdian inguruan, mesez. Porque, a ver, Hortxe mesua, eduki geixau, historias, kulturas, kirolas eta bestelako ez. Eta bestela, Andrea González jarraitu. Eskerrik asko danoi, gaurko saioan, egotiagatik. Mi esker.